Hasi nintzen, mendiaiei behi da, literatura testu motzak idazten, baina pixkat niretzako, ez pentsa zala zerbait zabaltzeko edo hola. Eta orduan, arekin hasi nintzen, eta nire altian pentsatzen naturai guk zemata dakau, ez dakize eta hola. Eta, bueno, gero denari iraia eto izan pauso bat gehiago eman nahi izatea. Eta odekin, ja, esan hon, ze guapua izango litzaken literatu testu horiekin josita musika jaialdi batitea. Jaialdin, bueno, azteko esan behar da, egun hobetan, nik jaialdia nahi nun egun hobetan teirute mendi lasterketa zan, Tolosaldeko teirute. Eta, bueno, behaekin hitzen da, esan genuen, zeatik ezin dena egun beren, eta hola, azkenen behaiek bai naturangatik lasterketa horiteute, ez? Orduan, egun berdina esan, da, enbede bat beste izapaltzen ibili, elkartu entzinaten eta dana hundi joguain. Beti zubik eraiki behar dira. Ez da zapaldu behar. Eta hauten ja eskatu ditegola subentzio asko, eta hola, baten bategu den. Seguru bai ez. Eta bitartian, aia planeatzen asteburu guztiko jaialdi hoi ez. Oaindik gauza asko ezin da esan, ez da dena itxita. Vale. Ez dugu aurratuko, ezin da aurratu, Hori da. Hori da, eta adibidez, hasiko da ostiral arratzaldetikan, edo larun bat goizen hasiko da? Ez, ostiral arratzalden hasiko da, eta hau ja esatea da, Ebiko musika gelako ikasleen kontzertu batekin. Vale. Eta, bueno, geroko jazin da esan. Hor kontzertu hortan zuzer ikusi desen, deukiko zu, ez da? Badakizu musikera zehala eta herriko eskolan horri biltze zehala, ez da? Bai, egia esan bertako ikasliak izango iteu, ni bertako irakasle naiz. Eta, bueno, zeo bia, azkenen ikaslentzako ere bai, olako aukera polit bat eukitzea eta olako jaialdi baten badun. Plazaratzeko eta, ez da? Bai, nik uste ikasle batentzat kriston aukera dela eta aukera horiek eman behar zaizkiela probatzen azteko, ze bestela esatea, bai, ikaslek ikasiko dute bidian, bai, oso ondo, baina bideo hori eman idatzaile. Bai, hori da. Noiz ospatuko da? Alkizan garbi gatu zaigu. Segunetan? Segurunik, ekaineko bigarren asteburun, 6, 7, 8. Bai, hauten helburuetako bat da beste gizarteko talde bati ikusgabetasuna ematea. Eta hauten izango da plus 65 esaten den talde hori, ez? Azkenen, behaiei beti kantatzea gustatzen zaie, Tolosa kantari, edo kanta, edo ez daki kantu jira deitze zaion guztioekin, ez? Baina gero benetan pixkat baztertuak daude gizartian, ze azkenen ematen du bide rapido eta gazia izan behar zela, eta hori guztia, baina beraiek ere, azkenen kriston zerbitzen mandia gizarte honi, eta bain ikusgabetasuten agaldute, ez? Eta odun ze polita izango litzaken, azkenen gaztiak eta helduagoak dienak elkarrekin kantatzia eta proiektu hau hola elkarrekin sortzia, ez?